Arrisku nabariaz gain, sekulako ahalegin ekonomikoa eskatzen du, eta bereziki preso horiek seme-alabak dituzten kasuetan bikoiztu egiten da ankerkeria. Eskualdean ere baditugu euren gurasoak ikusteko asteburu osoak errepidean pasa behar dituzten haurrak. Eta horrek ez du giza eskubide gutxienekoekin zer ikusirik. Bada garaia irtenbideak aurkitzen hasteko. Izan ere, Aiztondo baiaran ondo ezagutzen ditugu sakabanaketaren ondorio gordinenak. Auto ezbehar larriak tarteko. Eta ondo ezagutzen ditugu preso gaixoak ez hartatzearen ondorioak. Mikel Zalakaini gertatua gogoratu besterik ez dago. Eta bertako udal ordezkariok uste dugu ezin dutela berriz errepikatu. Behin ere zentzurik izan ez zuten gorrotozko neurri hauek ere zentzu gutxiago dutela garai berrian ere. Itxaron gelan elkartu gara euskal presoen senide gehiago. Minbizia du alboko kidearen senarrak. Espetxean hartzen ari da tratamendua tarteka. Eta ez du behar bezalako mediku kontrolik. Ebakuntza zain hilabeteak daramatza. Eta espetxealdia arintzeko eskaera guztiak ukatu egin dizkiote.